Gaur diputaziora etorri gara, ba, gure gertutasuna sentitu zezan, baina bueno, ba, kotxez atera da eta ihes egin digu, ez digu aurre egiten, ez du gurekin egon nahi, ez du gurekin hitz egin nahi, eta de hecho, bueno, bilera bat eskatu dugu berarekin eta oraindik ez dugu inolako erantzunik jaso, ez? Orduan, bueno, badirudi arazoa ekiditen ari dela, benetan lidergoa eta gatazkari ba, aurre egin baino, ez? Gobernuari entzuten badiozu badirudi kristolan egiten ari direla, baina errealitatea da ez digutela inolako konkreziorik egiten, ez digutela inolako proposamenik luzatu, eta errealitatea da, bueno, orain dirudienez pilota Ogasun etxearen gainean dagoela, eta bueno, badiru eskean dabiltzala zerbait proposatzeko, baina nalere atzoko bileran ez zitzaigun islatu zer dan eskatzen ari diren zerbait hori, ez? Hau da, hezkuntzaren lidergo falta handia ikusten ari gara, ez duelako inolako proposamenik luzatzen organoan, negoziak eta organoan, ez? Alde batetik ratioen jeitsiera edo langileen bikoiztea ratioak jeitsi ahal izateko praktikan eta soldaten igoera, ez? Eta horretarako ezinbestean Nafar Gobernuaren finantziaketa moduluen igoera bat egon behar du, ez? Eta hori aurrekontuetan islatu beharra dago. Hortan eragin nahi dugu orain, guk eskatzen ari gara 2022ko aurrekontua handitu dadin ezohiko moduan eta 2023ari begira aurre ikusi dezatela eskatzen ari garena duen gastua, ez? Orduan orain horretan ari gara gulanean. 2019 eguneko greban gaude, datorren astean 7 egun gehiago izango dira eta bueno, nazkatuta gaude. Orduan datorren aste azkenean espero dugu proposamen zintzo bat eta kontuak eginda. Eta bestela, pues baloratuko dugu langile batzarrean zer nolako bidea jarraitu beharko dugun. Chapo